mitua. Kalean eta gauian bakarrik ibiltzea. Goizeko lauak dira, parranda nao, eta etxera jutea erabakiet. Ez eta autobusik hartuko, trenik, metroik ez ezer. Oinez nijoa, bakarrik, gaua da, eta ez ezer pasatzen. Ani, lasai noa, printzipioz kalen. Gizon batek erasotu nau, asuntoa da, errua neria dala. Imaginatzen dut zuen inguruan ere olako komentariok ibiltzei ala hortikan, eta hau benetan preocupantia da. Nere eskubidea da, kalea eta gaua neria izateare. Bigarren mitoa, nere janzkera, provokatzaia danez, eskubide guztia duzu ni erasotzeko. No baitetik iritsi zaizu zuri eskubide hoi, ni erasotzeko. Porke hoi da, komentarios de mierda, porke zia piropok, hoi, hoi, erasua da. Emakumean gorputza neria dela eta nik eskubia detela naetena esateko eta erasotzeko gorputzeta emakume hori. Hirugarren mitoa, mozkorra nahonez, eskubide guztia duzu, ni erasotzeko ere. Eraso bat entzuten neo, hau kontatzi dute, eta mozkorra zeon. Aber, Mari Carmen, hoi nola galdetu dezakegu mozkorra zeon emakumea bez? Benetan, badala garaia eta aspaldi izan garaia, pentsaera hau aldatzeko. Gizonen 150ak esateu emakumeen errua dela. Eta emakumeen 45,6ak iguala esateu. Laugarren mitoa, zure etxera noanez horrek zer esan nahi du, zurekin harreman sexualak eukina dituenik? Nik neuk erabakiet gizon baten etxera igoko naizela. Eta horrekin ja ulertu behar deu harreman sexualak eukina ditu dela persona horrekin. Zergatik gan, etxe hortara hilo, iritsi, eta gizonak bortxatze bana, erruan eria izan da, ni jo naizelako bere etxera. Bosgarren mitoa, sare sozialetan elkar ezagutu dugu, eta arrisko nao, ez ezaguna zarelako. Sare sozialetan, Facebooken, Instagramen, Tinderren, hor norbait ezagutuet, erakiet, bak inatzea, erasotu inau. Erruan eria izan da, ez ezagun batekin biatu naizelako. Eta nik ezagat eskubide hori, norbaitekin egon gustua ezagutu norbait eta lasai, bizi, momentu hori, nik ezagat benetan eskubide hori. Nik usteet gure ardura dela, horako komentariok entzuten ditugunean kalean, guztia desmitifikatzea, errua ez da lamakumeana, hoi argi utzi behar dugu. Horregatik, iuntzen ari da, eta ni, banoa, kalera, bakarrik.